Izan alduzu noizbait herritarren partaidetzarako plataformen berri? Nazio Batuen erakundeak proposatutako garapen jasangarrirako 17 helburuen 11. helburuak hainbat baliabide eskaintzen ditu egoera hobetzeko. Helburu honetan oinarrituz sortutako hainbat aplikazio interesgarriri buruz hitz egingo dugu aurkezpen honetan. Herritarren partaidetza bultzatzen duen lehen aplikazioa Fix My Street izenekoa da. Fix My Street erresuma batuko plataforma bat da eta instituzionala ez izan arren oso eraginkorra da. Plataforma honen bidez, hiritarrek bideetako zein kaleetako apaingarrien kalteak jakinara zitzakete. Gainera, eskaera hauek kudeatzeko aplikazioa deskargatzea ere ahalbidetzen du. Honelako aplikazio bat hemen izatea onuragarria dela uste alduzu? Bigarren aplikazioaren izena Arrels Lokalizador da. Lokalizatzaile hau Arrels Fundazioak garatutako aplikazio bat da, eta honen helburua etxerik gabeko pertsonak laguntzen dituzten erakundeen lana erraztea da. Aplikazioaren bitartez, edozein erabiltzaileek gaua kanpoan pasatzen duen pertsonen lokalizazioaren berri eman dezake, fundazioko langileak laguntzera joan daitezen. Bestalde, aplikazioak hirian dagoen etxerik gabeko pertsonen egoera monitorizatzen eta haien beharren inguruko informazio gehigarria jasotzen laguntzen du. Honi esker, etxerik gabeko pertsonak laguntzen dituzten erakundeek egoera bakoitzean modu egokienean jardun ahal izango dute. Hortaz, ikusitakoa kontuan hartuz, herritarren partaidetza areagotzea garrantzitsua dela iruditzen al zaizu? Erabiliko zenituzke honelako aplikazioak?